Gaurko gonbidatuaren lanean badago hari ikustezin bat jantzi oro nortasun propioz josten duena. Bere portfolioak ezkontzetako soineko pertsonalizatuak jasotzen ditu, baita influencerren look bereziak eta alfonbra gorriko glamurra ere. Josten duen pieza bakoitzaren sinadurak badu zerbait bereziki atsegina. Funtzionaltasuna eta estetika modu naturalean uztartzeko gaitasuna. Baina bere lana ez da berak jorratutako ehunetan bakarrik geratzen. Modaren atzean dagoena ere partekatzen baitu bere akademiaren bidez. Etorkizuneko sortzaileei tresnak eskainiz eta berak sarri dioen bezala, ametsak josten lagunduz. Benetako luxua da sormenarekin istorioak janzten dituen profesional hau gurean izatea. Ongi etorri Amaia Alves Garitano. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360. Ongi etorri, Amaia. Mila esker. Bueno, eskerrik asko. Eta ezagutzen ez gaitundako, esango dugu, aiza garela. Hori da, hori da. Zu daukotzu, arrazoietako bat ni hemen egotiana gaur eta modan inguruan hitz egiteana, eta modan sartu nazen arrazoietako bat zu zara, así que niretako hau oso oso saio berezia da. Bueno, esangot bixon artean, eh? Neu be modan banau be, zure laguntza edo apoioagatik izan da, así que Bai, bueno, hortxe bata bestia hor gauz. Hori da, Bai. así que hasiko gare hasieratik. Bai. Nola piztu jatzun jakimin hori? Jo, esango neuke, bueno, zupe ikusi dozu, bi amonak josten zauien, eta bueno, ba, jostorrotzak eta makina gaina akordauko zare mama Felizakin makina atera behar zan bakoitzien ze itxen gauen, ez? Han makina horrek, pixaketan dauela, eta neuretako jolasa zan uste dut, momentu hartan, ez? Ba, egualdi txarra itxen zauen egunetan, amaman onduen egotia eta berai begira egotia, uste dut horrek, piztu zauela hainbaten, baina egixe da be bai txikitatik be igual egon aldala zerbait, ez? Marrazteko orduan edo sortzeko orduan beti eduki dutela apurtxo bat hor. Da gero, ba, poliki poliki pizten joan zan nerabezaroan, eta hortik hasiko zala, nik uste dut. Bai, nik uste azkenian gauza batek igual piztu itxen zu zerbait, baina atzetik be bai igual zeoze dau, o atentzioa ematen zu zeo zerrek, edo bai, edo janzkerak, edo koloriak, edo bai, bai, zurekin ados nau, bai. Eta bueno, zu berez, esan geike, ezkontzetara begira jarri zarela, buru belarri, eta ezkongaiak diela batez be, zuk lantzen dituzun, jantzi motak. Bai, hori da. Zelan lantzen duzu ezkongaietako, soinekoak? Zein da zure laneko prozesua? Egixe da be, normalian, orokorki badaukozu apurtxo bat estrukturauta, ez? Lan metodologia edo, ez? Modu baten esateko. Baina gero bezero bakoitzak be bai behar ezberdinak aukitzen dituela, eta horrek be bai bideratzen zaitxu, ba, modu baten edo beste baten erabakiak hartzera eta lan itxera be bai, ez? Lan motak be bai, behar ezberdinak auki ahal dauelako. Bai, ze Baina normalien neurrira itxen duzu. Zuk itxen duzu neurrira, eta hori da bai dala, Bai. gauza bada jantzia neurri egitera, neurrira itxia, baina zu gainera hori da, prozesua be bai azkenian neurrira, Bai. in duzu. Azkenean pieza bakarra dien moduan uste dut be bai, prozesua be bakarra dala norberakin be bai, ez? Eta esango neuke dala azkenian L L O-ko hitzordu beti izaten da inungo konpromesuarik eurak ezauketako, ikusteko, ba, ze gogo edo ze ospakizun mota daukien buruen, eta hortik aurrera ia hasten gara elkarlanien. Bozetuak landu, oihalak topau, zerbait berezia edo, ba, bueno, adibidez, ez dakit, bordaturen bat edo, plisaturen bat o zerbait, topatu behar bada, ba, probak itzen hasten gara be bai, ez? Bozetuetan lantzen dugu, eta poliki-poliki proposamena edo diseinua, ixten goiaz. Eta horren arabera ja hasten naz, ba, patroiak lantzen, prototipo edo toile bat lantzen dugu, ba, azkenean, benetako oihalak, hasieratik ez erabiltzeko, baizik eta ikusteko formak eta, ondo joango diezen, eta gero ja proben arabera joaten gara lantzen eta bukatzen, soineko edo prenda hori. Nik bai ikusi dutela, ikusi dutelako, aterako tona, ze uste dut dala superpolita zure lana konpentsatzen dau guztiz, ikusten duzunean Pertsonen aurpegia. Bai. Osea, niri, eske, inpaktau egin zuzten leleoko aldiz ikusi nabanean, pertsona baten aurpegia, zelan zauan, zaukon, osea, aurpegi horrek, azaltzen zauen emozio pila bat, zauen, sorpresakin, baina be bai zauen, emozionauta, zauen pozik, eta, osea, eta esan naban, buah, eske honek ja konpentsatzen dau zure lan guztia. Ze jende askok esaten dau, ezkongaiekin lan ikia oso zaila dala, eta egia da. Bai. Ze igual presio asko dau, o dana dalakoa, baina ikusi neban behin aurpegi bat, eta hortik aurrera ja hasi nintzen fijetan, eta esan neban, buah, ze polita honek konpentsatzen dau dana. Bai, egixa esan prozesu bakoitza dain ezberdina, pertsona bakoitza, eurekin itxen duzun harremana oso estua izeten da, oso gertukua, ordu asko pasatzen duzu eurekin. Claro. Orduen, egunian bertan, aukitzen dutenean, privilegio hori, ez, ba, jazteko aukera hori, eta eurengana joen, eta eurak ikusi egunean bertan ze eskertuta dauzen, edo leleoko aldiz, bere familiarren bateko lagun batek ikusten dotzanean, eta horren, bueno, parekoik ez dau, egixa esan, bai, oso politxe da. Niretako, bai. Eta zein da zure ustez Amaia Alves zigilua edo ukitua, salatzen dauen elementua? Ze, ez dakit, zerrek definitzen dau zure lana? Ba, ez dakit jakingo neuke esaten. Neuk esatia be, igual zailagoa itxen jat, beste norbaitek esatia kanpotik, igual erresagoa izan leike. Normalian esaten daue, toke desberdin bat egoten dala, izan ahal dala kolore kontrasteagatik, o zuri beltza izaten dala neure, bueno, ikusten moduen neure tandem perfektu askotan, edo, bueno, izan leike toke zerbait, rockeru haua edo ez, baina diferentziatzen dauena, ez neuke jakingo esaten igual zer, baina ez dakit, igual zuk bai. Nik bai, nik kanpotik bai. Gainera bai, ni friki banaz, eh? Baina niretako detaileak salatzen zaitxue, eta detaile horrek, zuk esan duzuna, kontraste hori bai da, die detaile disruptiboak, baina dotorezia zin da. Eta hori ez da erresa itia. Hori lortzia ez da erresa, bai, benetan, die detaile hori disruptiboak, baina elegantziaz. Osea, eta hori, bai, zaila da topatzea niregatik, holan salatzen da, ikuste dutenean, edo, buah, oso Amaia da, eta azkenian hori daukolako, bai. Eta zuri pasau jatzu, ba, sekula pentsau, ba, honek funtzionauko dau, eta gero, ez dutzula emoten emaitzik, edo alderantziz, esatia, buah, ez dakit, ba, pasa hau ingo toneaz, eta gero, de repente, izugarrizko oihartzuna eta feedback oso oso ona jasotzia, ba, pieza batengatik, edo bilduma batengatik. Egixe da, diferentia dela sortzen dutenean, pertsona edo bezero batendako, edo sortzen dutenean nire kontu. Ez dauko zerikusirik, eta uste dut, ez dutela sortzen igual helburu batekin edo funtzionoko dauen edo ez. Baina bai pasau izan jat, sortzia, eta gero, ba, Cayetana Guillén Cuervoekin pasau jaten zinemaldian adibidez, ez? Ez nauen espero, edo sekula ez nauen esperoko, Cayetanai gustoko jakola soineko hori eta gureko zauela soineko hori jantzi, gala presentatzeko, eta niretako izen zan, nik sari bat jasoko banaen bezala, osea, hori bai planteatu dut askotan, ez, jo, prozesura buelta hau, ez, soineko inda dauenean, ba, bueno, inda dau. Baina bueltatzen za prozesura, nondik hasi nintzen sortzen soineko hori, eta berez hasi nintzen, ba hori, ba, kristaletatik eta abar, eta manikian gainean, jolasian, eta gero, ba, bueno, emaitza hori izan zan, eta nun amaitu dauen soinekuak edo neuretako, zelako garrantzia edo zelako inpaktu auki dauen izen da, ostras, ez? Bai, oso polita zan, eh? Zan oso polita. Arrek bai zaukon hori, detaile Eta igual, ez da izan niretako pieza bat, esan dutena, jo, egon naz honekin, ez dakit zenbat ordu, teknikoki, igual ez naz egon berorreaz hor ez dakit zenbat denbora, baina bai egie da, sortu nebala, ez, gozamenetik, eta gero ikusten dozula, feedback hori, ez? Da beste pieza batzuekin be pasau jat, baina honekin igual izan leike, ba, bueno, eukin hauen, holan, potentiena. Igual Hor daue gakua, eh? Gozamenetik sortu eta Seguro baietz. eta horrek azkenean emoten dauen emaitzak notau egiten da. Zeoze oso forzauta doianean, gero hori forzauta doie. Bai, bai, hori notau egiten da. Eta influencerrekin lanian jartzen zarenean, edo igual beste proiektu bat, eskatzen dotzuela, ba, ez dakit, imaginau pelikula bat edo produkzio baterako, ba, ikusten dauiela, ba, zure estiloak, zure estilodun soinekoren batek edo mono batek edo balixo leike dauela. Zelan egiten duzu lan hor, o zer gustetan jatzu gehiago? Adibidez, ze batzutan ez daukotzu askatasuna hor, hor ja bastante akotauta dau. Zelan egiten duzu lan holako kasutan? Egoera ezberdinak auki dut. Auki dut egoerak, kontaktau dauiela nirekin, ba, gustau jakielako nire soinekoren bat, edo, bueno, heldu jakielako neure portfolioa edo dana dalakoa, eta igual, ja aukeratuta daukielako, ba, ospakizun edo egoera baterako zerbait, baina bai tokau jat kontrakora be bai, ez? Behar dut, hemendik eta hilabete baterako, ba, zerbait, soineko bat, o piezaren bat, o zerbait. Eta uste dut hor prozesua guztiz ezberdina dala, bai denbora aldetik, ze ez baduzu pertsona ezautzen, neuretako behintzat neuri asko zailtzen duzta lana. Orduen, karo, horre aukitzen duzu handicap ezberdinak, ez? Denbora, danetik. Orduen, oin arte holan, ez dakit, ez neuke jakingo esaten, metodologia bat edo metodon bat, holan, holako kolaboraziotan, baina Gainera nik hor sartuko neuke be bai alfombra gorrixak. Ez da bape erresa, eta gaur egun gainera, askotan, ez dakit, alfombra gorrietan eskatzen da, ez? Efektu bat, wow efektu hori, nahi dugula, segundu gutxitan, ba, akaparau, ez dakit, begirazun guztiak. Eta gaur egun, ni uste dut ja batzutan, pasau egiten garela, eta ni sartzen naz hor, azkenian nik be jantzi behar badot norbaiti, jo, ez dakit, hor aurrelan badau, zelako dan pertsona, zuk esan dozun, esan berri dozuna, Jo, eske, ez bauzu zautzen pertsona bat, enfundatzia zeo zerrekin, ez da bat erresa. Ze hor esentzia galtzen da eta zure ustez, Bera eroso sentitzia be bai, ez? Azkenean berak defendatuko dau, edo bera egon behar da kamaren aurrean, edo, bueno, edo dana dalakoan egoeran aurrean, eta azkenean ez bada sentitzen, soineko edo prenda horren parte, akabo, osea. Bai, ze, zein da trikimailua, o zein da gakoa alfombra gorri batian zeo zerrek funtzionatzeko, zure ustez? Ze dau hor? Oin arte ikusi dutena izango zan, eurak hori pozik joatia soinean daukienokin. Nire ustez hori, eta eroso, eta nire ustez hori izango zan. Ze azkenian, uste dut ardura nahikoa daukiela ja, ba, bueno, ba, dauzen lekuan edo, ez, ba, presentazio bat bada edo dana dalakoa, eta jolin, gehitzia karga bat, kolia daukot, eta ai, zapaldu ingot, eta estropezu itxen bot, edo ai, igual soltau ingo jat, edo, eta, zabaltzen bajat eskotia larri, osea, holako gauzak uste dut, ez, ez dotziela bape laguntzen, orduan, hortan apur bat errestia eta laguntzia. Bai. Dau gauza bat ontxe bai, azken aldixan saiatzen dabitziela egiten, eta guai dau, Apurtxo bat, artxiboa dien piezak eta berreskuratzen, hau ja, luxuzko, firmetatik eta, baina bai adibidez, honek, Cannesek dauko bere protokolua, bastante, ba, askotan egon dana bastante kritikaua, baina Oscarretan bai dabitzie saiatzen, bultzatzen, mesedez, errepikatzeko eta hartzeko pieza vintage, vintage, piezak eta be bai historikoak dien piezak mesedez jasteko. Eta niri hori gustetan jaz, azkenian bai ematen zezu kutsu zirkularra, Bai, oso interesgarria da hori. Bai. Bai. Eta gero sare sozialetan hasten die danak, komentatzen, ateratzen die artxiboko kolekzio gehiago, eta niri gustetan jat, gustetan jat, mugimendu guzti hori. Oso ondo. Aldatu ingo erregistroz. Bat bateko krisi egoeraren bat, gogoratuko. Seguro edukiko dituzula 11.000. Bai. Bai, bai, etorte jat burura dexente. Danak egia esan, Bueno, a ber, desfileren baten erolan bai, ezkongaiekin be bai, aukin eban bat zurekin. Ba, eske 11.000 egongo di, bai, osea, holako krisi egoerak edo anekdotak. Osea, bai, ni eske be bai, etortzen jat pila bat, baina esango dut lehena, osea, bueno, dauz mila, esate dut dutena, osea, ezkongaiekin zikindu diez kotxetik urteten, kotxeko grasakin, osea, dantza itxen, zapaldu dotzie, eta bueno, osea, auki dut danetik, kremaierak, bueno, osea, Bai, ba, kremailerak. zer, azalakin ata, osea, bai, barbaridadiak auki dut. Baina, uste dut, kontatzeko moduan, eta gaina bixok hemen egonda, uste dut, politxa dala, bai, bergogoratzia, 2011an auki nauen, desfile bat, bueno, aukeratu zuztien, Kukan Fashion, akordauko zara. Bai, esan duzunean 2011 esan nuen Kukan Fashion. Claro, eta hor, claro, hastapenetan, osea, hasi berri, lehenengoko desfiletakoa, modelua, jarri ahal gauen guk, ze, claro, nik enaukon orduantxe manikirik lantzeko, eta inauen gainera zure gorputzan gainean, ez dakit, bueno, akordauko za. Eta desfilian bertan, claro, mugitzen zoiazen maixen artean, eta kamarak zoiazen zure atzetik, ze grabatzen zoian. Bale, ontxe badaki zein dan anekdota, eske nabien pentsatzen, eske hainbeste daz, bai, egun horretakoak be bai, bai. Eta zuk zaukotzun soineko bat, inauen soineko bat, eraldatzen zoiala, ze gainera zoiazen hiru sala ezberdinetatik pasatzen, eta sala bakoitzian zoiazen prenda eraldatzen. Eta eraldaketa bat zan kola iztia. Eta kamaria zure atzetik zoian, eta kamaria zure kola gainien. Eta zu geratu zinen ataskauta, kortanaz, gainera justo gure mahai parien, ze guk bertan gingo zen, afaltzen bitartean. Bai, itxoin, moztu ingo zut hor. Holan, hype gehiago generatzen dugu anekdota kontatzen. Jendeak ez dauenak ulertzen, Kukan Fashion da, kuk, bueno, dau ingelesez. Itzen dauena, uztartzen dituna moda eta sukaldaritza. Hori da. Hori sukaldaritza, bai. Iten dauie, diseinatzaileek proposatzen dauie look bat, eta sukaldariek iten dauiena da maridatu, look horretan, inspirauta iten dauie eurak platerra. Zueik jartzen dozue. Ez dakit izan zan al revés, eh? Ez naz akordatzen, uste dut izan zan, ez nazela, jo, barkatuko usta sukaldarixe, baina naz akordatzen bere izenakin. Jo, nik ez da. Baina uste dut izan zan, ja, platerra diseinauta Ah, egia euen, da, egia da. ze menua, diseinauta euen, eta diseinu horretatik, zuri, ba, bueno, azkenian, proposatu behar zinun, bozeto eta diseinu batzuk eta aukeratua izan nintzen. Hori da, Ze aukeratu zuzkoen hiruri edo holako zerbait. Naz, ze zan diseinatzaile berriak eta, Andrés Sardá, Andrés Sardá, bai, izan Nuria zan. Sardá etorri zan, hori Hori da, Nuria etorri zala. Eta izan zan, apur bat, hori, zoia zen maridauta eta eta bai, oso politxa, Oso politxa. oso politxa izan zan, Miramar jauregixan, bueno, lekua pasada bat. Hori da. Eta hori, ba, kuriosua izan zan. Bai, zuek zazien hortxe jaten. Claro, hori da, hori da. desfilatzen. Eta zuk platerra zaukotzun eskuan gainera edo ez? Ez. Gero, ez, gero atera zinuten argazkixak. Hori da, hori da. Ez, jo, 2011, Bai, ja, eta ni be bai emoten dau daukat gabizela hemen, Bai, gainera baina gero oranik, bai fanaz ikustera eta holan, eta, horregatik daukot, bai gero egon zian, formula berritu intzaurien, gaur egun ez da egiten pena bada, Gero historikoa egin gauen be bai, hor Hori da. parte hartu neban, oso politxa izan zan. Hori da. Baina, bueno, orduan, gauzia da, zuek zingo ziela afaltzen, ni ninguen pasarela egiten, ze ni momentu horretan ineban modelo lanak. Eta kendu neban, sobrefalda izango zana, azkenian, gainetik, soineko gainetik eramaten eban koladun, Tulezko lan volumenezko gona bat, gona bat zan. Jarriko dugu argazkiak eta, ikusten dauenendako, ikusteko ondo, Da, bueno, ba, zerakoa da. kamara grabatzen zebiena, zure, claro, zeurik, planua eitzen, ez zan konturatu zauela jantzixan gainen, da zu ezin ezinela aurrera joen. Eta kortanaz, gau, neu urduri zeuri begira, ez dena, zela urten bidago oin hontatik, osea, eta superelegante, eta gero etzan inor enterau. Osea, ni uste dut, zueta neu enterau ginela, osea, apur bat jakin ja entsaioa Eta kamaria. Eta kamaria hori da, baina, ba, hori, pauso bat emon neuen atzera, eta izan zan gure arteko, ez dakit, anekdota oso graziosua, ez? Eta akordauko dena, bueno, akordauko nazela bizitza guztian. Bai, ze inotzen nolan gesto arraroa moduan izaten. Bai. Gainean zaz, ine nolan gestotxoa moduan, begiratu neban bera. Bai, eta bera holako batean konturatu izan, joan zan atzera. Hori da. Bai, ze aurrera ez atzera, eta pentsako zauen. Tipo, Bai. hau dau hemen posetan, kamara parian. Bai, egia da. Jo, oso polita izan zan. Eta egia da, esan leike hori izan zala hasiera, ez? Bai. Zure lehenengoko lana kanpora, begira, hola. Bai, holan, gaina lehiaketa kutsu horrekin eta desfilatzia eta aukeratzia hortarako eta abar, bai izan zan neuretako oso potentia, ez? Nuriakin egotia, Nuria Sardakin egotia, bueno, dana, ez? Generalian apurtxo bat backstage hori ezautzia, ez? Bai. Bai. Nik gogoratzen naz, esan duzunean Nuria Sarda bi gauza etorri jat burura. Lelena, arek esan zebana. Zenbat urte daukotzu? Galdetu nintzun. Bai, eta esan akordo zotzun. Osea, zenbat urte daukotzu? Ze, ontxe gai bazara, hau, ze, beraz izan ikusten zelan zazen joskurak, dana. Gai Gaina bazara. kurso bat eraman neban. Hori da. Eta, claro, Nuria Sardakin ez, azkenean Bai. Andres Sardakin lotura apurtxo bat, ba hori, bazaukon ez, eta bai, akortanaz berakin egoteko aukeri eduki gauen, eta bai, hitz horrek bai, neuretako bai izan zien. Bai, ze esaten zauan, zuk edade honeaz, gai bazara iteko hau, osea, ez dut nahi ezautu hemendik, eta 40 urtetara ze izango zaren gai iteko, osea, izugarria da, bai, bera zauen flipetan zauan. Eta gero gogoratzen naz bigarrengo gauzia, jantzi neban bere pieza bat, zelako pixua zaukon. Andres Sarda, bueno, Sarda berez da, familiako, Hori da. firma da. Sarda firmak egiten dauena da lentzeria, egiten da, hau, luxuzko lentzeria, benetan oso, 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 goxua da. Bai. Luxuzkoa ez dau nahi esatia danik oso, oso, oso garestia, eh? Ez. Osea, Linea ezberdina dauzke gaina, dauke ez? linea ezberdinak eta benetan oso ni gustetan jat, eh? Jantzi izan dau gainera, ba, Shakira, Madonna, Lady Gaga, jende asko, eh? Bai. Beyoncé uste dut bai daukola jantzita, baina gauzia da, jantzi neban pieza zan kristalezkoa, ez? Zan kristalezkoa, Nazu zen akortan, baina bai, pixua, bai, zaukon izugarrizko bai. pixua, eta zan, dana, gardena moduan, eta zan, soineko antzeko bat iten zauen, eta oso, oso polita. Eko pieza oso, oso interesantiak, Bai. oso. Bai, gaina fantasiakin Teknikoki, osea, pff, fantasiatik pasada bat. asko edaten dau, bai. Bueno, eta de repente moda akademia bat hor. Zerrek bultzatu zintxun moda akademia edo holako espazio edo txoko bat zabaltzera, Amaia? Jo, ba, pff, gauza asko, baina esango neuke enpresakin edo neure firmakin hasi aurretik be, egon nintzen ez, bueno, azkenian, kolaboratzen, bueno, joskintzakin zerikusia zeuken proiektu sozial baten, uste dut han, piztu jaten zerbait, ez? Bai. Eta gerora, eskaini zuztien, bai, bueno, ba, Ekinekin, emun izan dut, udaletxetik, ba, bueno, inguruko herrixetan, Eskoitzan, bueno, leku ezberdinetan emun dut, ikastaldixak edo ikastaruak, eta gustora ibiltzen nintzen saltza hortan, osea, gustora egoten nintzen, beti jentiakin, eta akordatzen naz, egon zan, bueno, enpresakin hasi eta lokalera inaueneko saltua, ez, ja, ba, lokal berrira mugiru nintzenekua, obrakin eta hasi nintzenean hor, nahita ez aukeratu behar izan eban, ez? Jo, danera ez naz iristen, orduen, ba, itxin behar izan eban ikastaldixak, o, bueno, igual, horre aukin eban, ba, bueno, momentu horreik, eta egon zien urtetxo batzuk, eta faltan botatzen eban. Ni gogoratzen naz, esaten zinula, jo, ze pena, tio, penakin itxin, bio, baina eske ez naz heltzen, gogoratzen naz pila bat, pila bat. Ze azkenien, joskintzak dauken gauzetako bat da, pasatzen duzula ordu asko bakarrik, tailerrien. Bai. Bakarrik bazauz, neure kasuen bakarrik egonaz. Orduen, Denbora dexentien, bai. Hori da. Orduen, esaten dut, jo, azkenien, ikusten naban be bai, neure generazioan, ez? Adibidez, ikusten duzu ez dauela, Ba, edo ez da egon, transmisio hori, nik amamak ikusi ditut, baina gure ama adibidez, gure amak ez zauen josten, osea... Bueno, oin bai. Oin bai, hori da. Esker. Hori da, amak jakin zabenean akademia martxan jarriko nebala, esan zaben, bueno, neu hor lehena, eh? Osea... Bai, eta nik be ikasi dut zuri laguntzeko, ni jarri nintzen ikasten hemen eta han, zuri laguntzeko, ze... Indozu nirekin ikastaldixak hecho. Be bai, hori da, ni zurekin ikasten eban josten, osea, holaxe, eske, hau egin bida, eta... bueno, ba, zelan da, hola, nola, eta... Garai baten, ez, ikasten zan, edo erakusten zan, eta bazauen interes bat horrekiko, eta hor egon zan generazio dexente ez zauienak hartu hori, ez? Orduen, neu privilegiotik ikusi dutela bi amamak josten, eta gero piztu jaten, ez, gogo hori, uste dut, neure inguruan hori arraru esan, ez, behintzat. Eta gero pandemiak piztu in zauen berriro be, ez bakarrik joskintza, azkenian eskulan edo apur bat, gaitasun, eskuekin edo, bueno, eta esan eban, jo, uste dut dala momentu ideala bueltatzeko, ez? Eta horregatik, uste dut danak bultzatuta, bai, ez dauzelako ja igual gaur egun profesionalak, ez dauelako transmisio hori edo eten inzalako transmisio hori, ez, zelabait. Eta, bueno, hainbat gai be bai apur bat, gu norberak jakitia, konpontzia, apurtu jakun erropia be bai, ba, bueno, dauz hainbat arrazoi, ez, bultzatu zuztienak apur bat akademia, martxan jartzera. Ni gogoratzen naz, bideollamada, pandemian, ez? Bideollamadan, Egixa, bai. Zure, osea, esan beharrian, kaixo arratsaldeon Maite, esan zutezun. Hau seinale da bada. Maite, hau seinale bada. Bai. Boa, Amaia, ze daukotzuen buruan. Da, mai, hau seinale bada. Ostras, eske de repente niretako izen zan, Bai. Ezkongai karteria beteta, osea, zorionez, beteta, jendia itxita, ezin ebala enkargu gehiago hartu, esaten eban, eta oin de repente ezin diz ezkondu, osea, eta oin zein biot, ez da, eta etorri jaten burura, osea, agobio hau barik, esan nahen, ostras, ba, eski, igual daukoten proiektua hori hor de repente, hor, ez dakit, Ez zara aspertzen, amai. Tin, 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 ez? Hor nauken buruen beti, eta jarri biharrian, ba jarri nintzen, proiektua edo viabilidade proiektu bat lantzen. Oso ondo. Geldialdi horretan. Bai, oso ondo. Bai, gainera, ja bazakigun zeintzuk zien pausuak, osea, zer egin bidot? Hau, eta hasten zara viabilidadeko, azterketa hori itxen. Esan duzun gauza bat, ez? Guztiz ados nau, eta nik beti, nire formakuntzetan estilista guztiei berdina esaten ziet, ikasi behintzat minimoki josten gauzak ze gaur egun sare sozialetan jartzen dau, esaten dutzue, estilista bazara ez dakitzu josten, jartzen duzu zinta batekin dana bai, baina hori da momentu batian pasatzeko. Nik daukot nire poltsan betik eramaten dut kit txiki bat jostekua eta jakin biozu jantziak pixkat, estrukturalki zelan iten dien, edozein momentutan hartu behar baduzu pintza bat hartzeko ganoraz eta ez izorratzeko jantzia, ze askotan ez baduzu kontrolatzen lau nozio basiko, ba, gaizki gabitz. Zuk uste duzu gaur egun zaila dala topatzia jostunak, dalako, tradizionalki egondan ogibide bat eta galtzen dabilelako, edo zuk uste duzu zaila dala gaur egungo, formakuntzak ez dauelako ahalbideratzen jostun onak izatera. Hau da, lehengo diseinatzaileak edo zuzendaritza kreatiboa firmetan zakixien josten patronatzen, dana. Eta gaur egun gehiago hedatzen dabie, artetik eta daukie beste, ez dakit, konpetentzia batzuk oso landuak, baina ez die hain trebiak igual patroietan josten. Zuk uste duzu gaur egungo edukazioak, ze, claro. Meloi ederra, eh? Bai, ze denborak murriztu indie, lehen zienak 4 urte oin die 2 urte, lehen gauza bat ikutzen zauena oin de repente ikutzen ditu beste mila gauza eta aspektu beharrezkoak dienak, baina ikusten dut gehiago akademietan zuek egiten duzuela izugarrizko lan ona josten erakusten, ze askotan jendia urtetzen da karreretatik ez dakizena josi. Oso ilustrazio politak itxe ditu, baina ematen du sentsazioa. Gero hor lotzen da bai bakoitzan, ba bueno, bakoitza ze mota jako hobeto be bai, ez? Bai. Edo nora gure dauen zuzendu be bai, ez? Baina egixe da, jo, faltan gauzela, hori seguro, eta uste dut danok esango dugula, danok esaten dugun zerbait dala, ez? Zenbat tailerretan, ez, dabizen jubilatzen, jostun onak, eta ez duzu jo, eta oin relebua nork hartuko ete dau, ez? Eta oso ondo kobratzen da, eh? Patroigintza, osea, kontrola egiten baduzu, eske ni Madrilen ikusi dute, patroiak ondo kontrolatzen badituzu egiten, ja jende patronista dabil jubilatzen. Eta 3.000 euro minimo dabiltz jasotzen hileko, eh? Eske azkenean da bai esperientzia, ez? Nik uste dut, jentia ze pasatze jaku, karo, beharra daukozun momentuan jostun batentzako, pasatze jatzu be bai, behar duzula esperientzia dauko norbait eta hori ez dau, osea, orduen, be bai, aukeria emon behar dala jente gaztiai, egia da formakuntza aldetik, ba, ez dakit zela esan, baina, esleituta dauena, edo azkenian dauena, eskola ofizialetan, ba, die, da hain, arlo hain, zabala, eta arlo bat uste dut esperientzia eskatzen dauena, nahiz eta hein, 2 urteko, ba hori, goi mailako gradu bat edo dana dalakoa, obviamente 2 urtetan ez duzu ikasten josten, ez duzu ikasten patroigintza, osea, Ez, bizitza bateko azkenean esperientzia bat da hori da. azkenean. Dana moduan, Ni gaur eh? egun ondikon ikasten dut, eta gainera aldatzen doie be bai, industria, osea, oihal aldetik aldatzen doia. Orduan, dan aldatzen doian heinean, uste dut be bai formakuntza aldetik be, ez, egokitu beharko zala, ba, eskuz jostia, ez, be bai gehiago, Beitu, bai. inpultsau adibidez, ni akordatzen naz gure gareixan, ikasi gauenean, guk 4 urte egin gauen, eta eskatu gauen, mesedez, eskuzko, osea, eskuz, bordatzia, eskuz jostia, Monografiko txikiak, ez, behintzat, bai. Azkenian, hori botatzen gauen faltan, ze ikusten gauen garai hartan, nabil zaten, oin gaur egun egia da, ez nauela, ez dakitzetela zer dauen zehazki, baina, oso industrialki hezitzen gintuzten, eta uste dut, jo, ni fan nintzen eskolara, bape industrialki, osea, etxekuakin, ez? Eta neuretako kriston txokia izen zan. Ze nik ikusten hauen, arixak pasetan, beste modu baten markatzen, ez? Ba hori, bi amamak beste prozesu baten, itzen zauen, eurak ikasi txakua eta eskola hortan erakusten zana, ez zaukon zerikusirik. Osea, neuretako, eta oin josi biozu arixak pasau barik, eta nik como arixa pasau barik. Ja, hil banau, ez? Eta gero pasau. Alfilerrak daz debekatuta, eta a ber, a ber, osea, eta karo, oso industrialki, baina gero egia da bai, joan zela beste modu baten ikasten, ez? Ba, edo beste bide bat topatzen, eta beste profesional batzuk topatzen bai, ez? Azkenean, uste dut eskola bakoitzak itzen dauela sekulako lana, eta daukola bere ezaugarrixak, eta gero ba, beste profesional batzuk beste gauza batzuk emote dutzuela, orduan, bueno, uste dut danakin fan zeikela puzzle on bat eitzen, baina 2 urtetako gauzie ez da. Ez. Orduen Baina jostuna gainera eske ez daz. Ez, jendiak ez da nahi, bai. Baina nik uste dut bai, gaur egun pasatzen dala ofizio askokin, ez? Bai. Osea, eskuzko ofizioak, gero ez da hor dauz. Gogoratzen zale guarnizionerua, Bof. guk holan deitzen dugu guarnizionero, ez? Holan esaten da. Akordan naz, Lehen, on, ba, ez dakit, igual, zapateruak, ez, egiten daubien gauza asko die, baina da gehiago ojetiak eta jartzen dituztenak, errematxiak, narrua lantzen dituztenak, ba hori, euren, guarnizio guztiak jartzen. Akordauko zare Donostikoak. Donostira jaten Akorte zare? Bai, eta Jo, ya está. Eta eura jubilau zan da listo. Bai. Eta ja gaur Bai. egun Maia Jansenek berdina esan zosten. Maia Jansenek zaukon izugarrizko arazoa, guarnizioneruak zabitzien jubilatzen, baina eske gainera makinaria eta bera zabilen ja erosten eta hartzen, Ikasten azkenien hori da, eta nondik, egin, eske bestela, ez haukon bideik, bai, hori da. Eta zeintzu dia Maia Alvesen erreferentiak? Zeinek inspiratzen zaitu, zein da zuretako diseinatzaile holan erreferente bat, edo firmaren bat, edo... Enaz oso originala izango hontan. Ez daukat zuzetan izan behar, Ez, ez naz oso originala izango, gero igual konturatu barik aukiko, eta ba, aukiko eta referente gehiago, baina neuretako beti da inspirazio iturri bat Balenciaga. Azkenean, Cristobal Balenciaga museografatia neuretako da vitamina. Vitamina, baina bai. Gero egixa da be bai museo ezberdinak dauzela, jantzien zentroa daukagu bai, Errenterin, eta hor egoten die pieza batzuk impresionanteak, osea, askotan izenik ez daukienak, ez? Eta da pasada bat zelan dauzen inda. Bai, ez? Orduan, neuretako inspirazio bezala, hori, joatia bertara, museora ikustia, piezak zelan dazen eraikita, ze oial erabila dauen, teknikak apur bat, ez, buruai emon, uste dut hori erreferentzia ba ederra dala. Bai, gainera nik uste dut zuk daukotzu gauza bat, ikusten duzu oial bat eta badakitzu ze jantzien. Hori, bai, zuk ikusten duzu, ikusten duzula, eta da, ixten duzu begiak eta ja, pla, daukotzu zerbait, bai, ni askotan ikusi zaut hori egiten eta, bai, ni uste dut, ez dakit, off fashion eran, ez dakit klabe horretan hitz egiten. Off fashion gakoan hitz egitea mundua sormen proposamen bihur daitekeen zerbait balitz bezala irakurtzea da. Arauez harago begiratzen da, besteek arrunta ikusten duten tokian berezitasuna aurkitzea eta gidoitik ateratzen den horretan edertasuna, mezua eta nortasuna antzematea pasarela nagusitik kanpo desfilatzen duen horretan. Oial batek ez badotzu holan inspiratzen, zerrek inspiratzen dutzu? Ze askotan zu be bai argazki, erakusketak edo esposizioak, faten esango neuke, igual arte testilakin zerikusia ez daukien, arte modalidadiak. Izan leikela eskultura, izan leikela pintura, izan leikela mapina, osea, proiekzioak, uste dut horrek, ba hori, elikatzen gaituela, eta baitxa igual irakurtziak, askotan, oso novela beltzalienaz, egia da aukiotela tarte bat ezin izan dutela irakurri dexente, ba hori, umia aukin hauenetik eta oin bigarrenak bidien, ba ez dakit, baina Bai, ze hemen gaur hirugaz. Hori da. Baina hori azkenien, nahita ez, uste dut elikatzen garela leku ezberdinetatik eta oin, beitxu adibide bat ekarriko oin, tontokiri bat emuten dau, baina umiakin be bai, aldatu jaten ez bizitza da, dexente. Domekane egon ginen gure zirkuan, eta pentsau jaten marabillosoa. Osea, esan nauen, eske honek be, ze urten nintzen handik kriston txutiakin. Igual oin ez daukot aukeria hainbeste erakusketetara edo, bueno, ba, lehen nauken, beste agenda bat, ez? Eta honek be elikatzen nau, orduan, beste modu baten, baina bai. Bai, ze die, beste, oial batzuk beste dizdira bat, ez? Bai, eta beste kolore batzuk. mugimenduak. Bai. Ze zu be bakitzu, eduki dugu proiektuak elkarlanien, dantza vertikaleko arrobi taldiakin, eta jo, osea, ba hori, danak elikatzen gaitu, orduan, uste dut aberesgarrixa dala. Oso. Guztiz ados. Eta edukiko bazinun 2026ko joerak aukeratzeko botere hori, zein izango litzake Amaia Aloesendako joera bat, holan? Bueno, Ja. a ber, zu bakitzu ez nazela oso tendentzia, bueno, a ber, jarraitzen dut, gustatzen jatelako ikustia eta abar, baina ez dut jarraitzen, Ez zara friki bat, ez. Ez gara, ez, ez zeu, ez neu, ez, hor iguala. Ez gara hor biltzen, baina uste dut gaur egun dauena estrukturekin, soineko estruktura hauak, gero bai dago hor puntu bat romantikoa, de repente, transparentziak tal, osea, oso pozik nau. Bai, ez? Bai, horrekin, Gainera benetan estilo hori gozatzen nabil, ikusten. Bai, ze estilo hori zuk asko jorratu dozu. Osea, sartu dozu, zu izan zara pertsona bat, bai, sartu dozula, transparentziak sartu bidienian, bai doia zurekin, bai. Zure Ba, rolloaz horrekin oso badoie. pozik nago, orduan, ez jaten gustauko aukitzia boteria, ez da, baina Mandua eukitzea askotan ez da ona. Ez jaten gustauko, baina pozik nau, ikusten abienakin, a ber, gauza batzukin, baina generalian hori, estruktura eta lantze horrekin, oialekin eta, bai, egia esan pozik eta gozatzen nabil ikusten abienakin. Bai, gauza bat, ni asko gustetan jati egiten dana, eta da, Nahasten di asko ehun oso ezberdinak. Bai. Eta eta teknikoki da super zaila. Bai da, bai da, bai. Zu ja ikusten dozu hori zelan josi, ez? Esaten dozu, oihal batek asko dantza egiten dau, makina azpixan. Hau zela daue, eta bestia hori da. Hau zela daue, bai. Bai. Pasada bat. Asko hasi die egiten termikoki joskurak. Horregatik, ze bestela mobiru egiten di asko. Claro, bai, claro. Bai, bai. Eta zure ustez diseinatzaile baten lana baloratzen da hemen Euskal Herrian? Esango nuke baietz. Gaur egun zorionez bai. Bueno, neuk ez dut auki sentsazioa ez duztiela balora, orduen, jo, bestela akabo. Eta Ze nahiko gogorra da aurrera itxia eta ez, ba, eguneroko borroka bat dala, eta jo, etortia norbait eta ez baloretia, oso gogorra izango zan. Bai. Orduan uste dut leku honien gauzela, Bai. eta kriston profesionala dauzkeula etxian, tio. Da, Bai. da pasada bat. Orduan, esango nuke baietz. Nik be esango nuke baietz, eh? Egon al da esperientziaren bat edo beste, ez? Esan ahal dutzuna, jo, ba, neuri hau pasau jato bestia, baina nik uste dut baietz baloratzen gaitzuela eta Eta hemendik kanpo? Jo, ba, nun baina. Pentsetan dut, claro, ofizio aldetik, ez? Bai. Ez dut asko bidaiatu nire bizitzan, baina kanpoan egon nazenean eta elkarbanatu ahal izan dutenean ofizioa, ez? Da, ba, jostuna naz eta diseinatzen dut, eta nire tailer txikina dauk eta abar, ez, jo, kontatzen duzu apur bat zure historia, eta jo, oso politxa da ikustia beste herrialde baten, ez, zelako ikuspuntu edo bizipen ezberdin euki ahal dauen. Bai. Hori oso aberasgarria da. Bai. Osea, Bai. Nik uste baietz, eh? Bai, bai baloratzen dala. Zer esango zinuke, zer esango zotzezun? Bai. 18 urteko Amaia Alvesei. Bufa. Hasi berrietan. Gauza asko. Bai. Bat bakarra ez neuke jakingo esaten, baina, jo, básicamente animo. Bai. Jo, eske oso gazte. Pazientzia sartu gauza. Bai, hola, tal cual. Egixa da oso gaztea zinitzela. Bai. Eta bizitza osoa daroiezu. Eta garai oso txar baten. 2008, eh? Oso Hor gogorra inguru hortan. izan zan. 2009. Hor, bai, hamarrien 2010, alta, bai, hori da, hori bai, da. autonomo bezala, eta akordatzen naz, alta emutera joan nitzanean autonomotara, Eibarrera joan nitzala amakin, Bai. alta emun zustan emakumeak, pero estás segura de lo que estás haciendo? Ja, jendea nan sabien. Hau, gazteleraz esango ze holan esan zuzten. Bai. Osea, gazteleraz urte jate, hola esan uztelako. Oin ez dauz diru laguntzak esate zuzten. Ja. Oin kuota osoa pagau biozu hasieratik eta ni, bale. Urten nintzen handik, holako Bai. bajoi bateaz, esaten ala, jo, ba igual, momentu hortako Amaia izango notzan, aurrera. Bai. Osea, dauketzu sekulako ekipua etxien. Bai. Así de claro. Osea, dauketzu aizta bat hor, taka-taka, gurasuak, be bai, Bai, dan. bikotia hor dauketzu, osea, Eta lagunak be bai, lagunak be bai, dana. Eta gero zeuk eraman duzu orduan azkenean. Eta uste dut hori izango notzela animo, baietz, osea, aurrera. Eta ez dakit, eske Eta gauza gehiago, baina bai, igual eta hasiko zan, pertsona bati, hau da, akademiara joaten da Bai. ontxe zuregana pertsona gazte bat, eta esaten dago, Amaia, nik nahi dut zu modukoa izan, ez? Ze esango zezu? Jo, baina, ostras, hori piropo ederra izango zan, eh? Ostra, eta erantzukizun bat, krestona, sekulako pixua baina, zorionez pasau izan jat, eta etorri izan diez, eta auki izan dut, ba, bueno, jente gaztiakin edo zein, ba, bueno, bizitza aldaketa bat, erabaki dauen, jentiakin be bai, berbaitzeko aukeria, eta eskatu duztie laguntza, eta uste dut, enazela inor aholkatzeko, baina egia da, esperientziatik esan ahal dozula, ez, apur bat de jo, lasai hartu, Bai. baina, ba hori, poliki poliki, ez da, uste dut, bizi garela garai baten, edo, bueno, sentsazio hori eukitzen dut askotan, konversazio, holako elkarrizketetan. Bizi gara garai baten gure dugula dana ja, eta gure dugula dana atzorako isa, eta hasten garenean pentsetan dugu dana ondo joan behar dala, eta ez. Osea, hasten zara, Eta gauzak zaila diez, etortzen di arazoak, eta horri danai aurren bijako, eta uste dut importantea dela kontziente izatea horrena, ze daukogu hor frakasuakin edo porrotitzeko beldurrakin gatazka importante bat. Bai, jendeai frustrazioa bideratziak kostau itxe jako. Nik egia esaten badotzut, hankasartziak egoten badie, ondo zabizitzen gauzak. Ze gure amamak esate zaben moduan, jugando y perdiendo se va aprendiendo, holan da. Osea, jotzen zarenean, eta guri aitak askotan esan duzku, jotzen zarenean holan, konturatzen zara, hau ez da holan, hau ez da egin behar holan, eta geratu itxe jatzu grabauta eta ikasi egiten dozu. Eta gaizki egiten dien gauzetatik, asko ikasten da, eta izan beharrian oztopo bat izan bi da, aukera bat, edo aldatzeko, beitu pandemia, lagazotzun, zaukotzun karterosua beteta, ezin atera, eta esan zinun, ei, baina hartu biot, momentu hau dala perfektua, akademia daukoten pentsatzen abien, proiektu hau, inbiarrian hemendik 10 urtetara ingo toin, eta ya está. Hori da. Ta ni zurekin bat nator. Baina asko ikusten dut, ez? Ikasliekin be bai, askotan, jo, ba hori, lehenguan ez da urtetzen. Eta ez da inporta, neuri bez jat urteten lehenguan, ez azkenian joskintza askotan da gehiago, josten duguna baino soltatzia, osea. Bai. Eta da probatzia eta berriro itxia eta ikustia ondo geratu dan edo ez, eta ikastia denpora danian. Orduan, oin hasiko zan norbait txeru izango notzan, lasai hartzeko eta ikasteko eta ez aukitzeko beldurrik, hankia sartzeko edo porrotitzeko, osea, dana ondo dauela. Hori izango notzan, bai. Galdera bat, saio guztietan, luzatzen duguna. Txartelen banaketa. Bale, txartel gorria, entzun dut, zeini, zerri, ze jokamolde, ze dana, ze eta txartel berdia eta gorria, ez? Bai. Ba hori, Jo, moda industrian. Lehoko aldiz entzune banian podcasta Ekaitzekin eta galderia entzune banian, neure burura ekarri neban, eta esan, ostras, zenbat gauza, zenbat jokamolde, zenbat txartel gorri daukogun, eta zenbat berde be bai, zorionez. Bai. Baina, leleuko gauza etorri jatena izen da, izen zan, eta oin be bai, Jo, moda munduan, moda industrian, zelan ikusi izan dan beti konpetibidade hori, ez? Bata bestiana, tal, beti somatu izen da hori, eta uste dut aldatzen joan behar dela, edo aldatzen doianan, bueno, sutsua edo hartu dutzat behintzat. Uste dut horrei txartel gorri bat emongo notzala, ez? Kompetitibidade horreri. Eta berdia emongo notzan, ba hori gure artean laguntziai, ez? Behar badot, momenturen baten, jo falta jat, ba hori bordatzia edo plisatzia edo behar dut tailerren bat, nonbaitera pieza bat bialtzia edo tintorerixaren bat, edozein gauza gure artean laguntzeko gaitasun hori uste dut oso importantia dala. Bai, eta basikoa danian, osea Edo nabil oihal bat topatzen, edo nabil Bai. zerbait gure arteko laguntasun hori uste dut oso importantia dala. Amaia, motz-motzean erantzutekoak datoz oin, bale? Nik emango dotzut aukera pare bat, eta zuk, zurekin gehien doian, aukeretakoa, hartu, bai? Bale. Minimalismoa edo maximalismoa? Ostras, minimalismoa esango neuke, baina batzutan maxi ez dau txarto, Urteteko kasillatik. Más es más, ez? Batzutan, Oso gutxitan, neure kasuen. Lino eta zeta bezalako ehun naturalak edo tekniku hauak? Ehun naturalak. Bai. Biez mozketa edo egitura estrukturatuak? Oh, ez dakit aukeratzen hor. Bixak. Bixak esango neuke. Ez que biez buf, biez erara, bai, eta gero strukturak be asko gustatzen jat, orduan, bai, bixak, hor ezin dut aukeratu. Oso ondo. Ezkontza egunean, korseteria edo komodidade absolutua? Komodidadia. Punk estetika edo skate kutsua? Jolin. Bixak, ezin dut bat aukeratu. A ber, eske pixa nahastuta bai. Bat eta bat. Bai. Rebajetarako, erosketetan, kapsula armarioko faltantia edo pieza ikoniko bat? Uste dut erosi dala behar dana. Bai, hori esango neuke. Bai, eta dana ukitzen badozu, nire kasuan dala holan, daukotzun kapritxua, eta ya está. Baina, bai. Hori asko jota, baina bai, erosi behar da falta dana, eta punto. Bai. Briefing zorrotzak edo sormen askatasuna? Segun ze lanetarako, baina nahiago dut askatasuna. Gaur ez datoz, baina bueno, zapatilak edo botak? Buf. Gaur sandaliekin justu. Nire bizitza azken aldixan deportibak, bai. Zapatilak. Bai. Jantzi batekin kopiatua izatia edo ez ulertua izatia? Ze naixo dozu? Hau bai dala, eh? Ostras, hor dilema galanta, eh? Jo, eske kopixetan botzue ore bada, be bai. Nik holan ikusten dut. Ez? Esaten duzu, ostras, Baina, kopixo egiten badutzue eta txakur txikiak bestiak eraman, orduan amorru moten dau. Hori egia da be bai, baina bai, nik be bai ikusten dut kopia egiten bazaituzte, gauzak ondo zabitzela egiten. Horren Bai, eta ez ulertu izetia, ostras, be bai... Bai, askotan pasetan da, jendiai. Ez dakit. Ulertu dabe, bai, baina bueno. Igual pasa dizen jat bateon baten erakusketa bate landu dugunean ero... Bai. Eta igual nahi nauen zerbait esan, eta igual ez da ulertu, baina bueno, ez da importa. Osea, Bai, niretako moda gainera da espresio modu bat, eta bai, azkenean lengoaia eta pertzepzioa duzu, eta gero ja bakoitzak ja. Hori da, ba, pertzepzioa gero oso, bai. Bai. Makillajean, begi markauak edo Espainiak kolorez? Espainiak. Marradun estonpatua edo animal print? Ez dut erantzun behar gaur. Bueno, entzuten da bien handako igual bai marraduna gaur. Baina, animala, bai, osea, animal printa bai asko gustatzen jat. Baina normalian gehiago noia marretara. Bai. Prakak edo gona? Prakak. Gaur ez nau prakakin, baina bai, prakak. Bai, igual ordunaldixakin eroso sentiduko zara, soineko elastikoekin ta holan, baina ni zube bai beti, ikusten zaute prakekin, bai. Beltza beti edo kolore-kolore? Beltza. Eta John Galliano edo Alexander McQueen? Jo, Alexander McQueen. Saioan betik, botatzen dugun beste bat da gomendioa, bai? Gomendatzen dugu, ba, kontu bat, liburu bat, edo dana dalakoa. Eta gaurkoan, pentsau jat oso politia ekartzia kontu bat Instagramekoa, berez kontu hau da, oialen denda bateko, kontua. Eta zergatik, gomendatzen dut? Ze esaten dituzte eta azaltzen dituzte oso ondo oihalak eta ehunak. Eta uste dut dala oso garrantzitsua eta norbait egoten bada ikasten josten edo dabiela planteatzen diseinatzailea izan bai edo ez, ba kontu horretara jutia dala Ribes i Casals, ni, bueno, gu, egon dagaz, Bai, Madrileko, dendan, berez Euskal Herrikoa bazara, daukotzu, Bilbon, Rafael Matías, Bai, hori da. Berez badaz, Eta gero denda txikitxoak eta hori da, uste alboan, orduan. Hementxe be bai, Bergaran, hauxe, Telaetxe. Telaetxe, hori da. Tamalez itxi egin bidaue, baina bueno. Bai, hori entzun eban bestian. Gero, baina, inguruan be denda txikitxoak be badauz, eh? Osea, herrixen eta holan, mercedixen batzuk eta badauz. Ba, beitu. Eta, bueno, ikasle asko be Ara Gasteizera joaten daue, joaten Egia da. die, hemen Atxabaltan be bai daukulara. Bai. Bueno, badauz. Eta gero gaur egun be bai hemen, Euskal Herri mailan, dexentek itxen dabelan, Instagrametik, eskaerak hartzen eta jo, han eta hemen, ikasliak, oso oihal politxago topatzen dituzte eta Bai, Dunixek be bai dauko. Hori da, Dunixe. Uste dut. Bai, eta egia esaten badutzut, bai, kilometro zeruan erosteko aukera dauko pila bat. Oin, ikasteko ehunetatik kontu honetan bai, adierazten dauie historikoki zelan egiten, izan dan, izena nondik datorren, ze jozi zeike horreaz, orduan. Bai, oso Uste dut kuriosoa da. Oso gomendagarria dala. Eta amaitzen fateko, beste gauza bat beti egiten dugula saio guztietan da, modan historiak edo modan industriak eman duzkun esaldi bat ekarri gurera. Eta gaurkoan ekarri dut, Azzedine Alaian esaldi bat, Eta zegatik, ze uste dut Azzedine Alaïa dala, bueno, izan zala diseinatzaile bat, bera tunisiarra zan, eta nahiz eta bere lan gehiena, bueno, eta arrakasta gehiena jaso Parisaldian, Parisen, 20. mendeko diseinatzaile bat da, pentsetan ja dala pertsona bat, ba, Balenciagakin eta batera, bere momentuan hartu zauen oihartzuna zezan, modista ona, patroiak oso ondo iten zituen, zaukon ikuspuntu bat, eta hor konektatzen dut zurekin, siluetak eta emakumean gorputza lantzen zauan oso modu garaikidian. Eta ni uste dut hor konektatzen zariela bixok, ze daukotzue hori detaileekiko zentzu bat oso berezia. Eta arek ekarri zauan, bueno, arek esandako esaldi bat ekarri dut, ze uste dut oso ondo datorrela. Nik arropa egiten dut, emakumeek moda egiten dute. Eta uste dut dala esaldi bat oso polita eta niretako oso esan nahi potentia daukona. Bai, jo, azkenian norberak emute dotza bizitza be bai, ez? Azkenian gu sortzaile moruen gauz, baina, jo, baina janzten dauenak emuten dotza zentzua azkenian, ez? Eta azkenian dana da. Bai. Orduen, bai, oso esaldi politxa bai. Eta bueno, ja bukatzen jateko, ba, gure gonbidatu guztiei eskatzen dugu zerbait ekartzeko eratzen gabitzen moodboard kolektibo hori, ba, fateko elikatzen. Azkenean nahi duguna da, hemen sortzen dien elkarrizketa guztietatik itxia panel bisual bat, bisualki jasotzeko, ba, gure industriak lagatzen duzkun, ba, elkarrizketen, ba, estampa hori, ez? Ba, ekarri dut neuretako, eta zeuretako oso berezixak diesen oial zatitxo batzuk. Iba. Ze, bueno, oine lotuko zu zer dan. Hala! Bai, ikusi dut eta ja badakit. Bai. Ba hori artillia. Bai. Eta, bueno, hemen, tul bordatu bat. Bai. Eta makrame bat. Eta hau erabili gauen zure soinekuan, zure ezkontza soinekuan, Bai. neuretako izen zela sekulako erronkia. Bai. Ze egixe da, ba, bezeruekin eta, ba, esan dutena lehen, sortzen duzu harreman oso berezia eta azkenean eurekin itzen duzu lan, baina zeurekin ondikon bereziagoa esan. Claro. Eta, bueno, badauket hau gordeta, eta bueno, retaltxo batzuk gordeta, eta gainera aurten 10. urteurrena izen dala. Bai. Jarri neban be bai eskaparatian. Bai, aurten itzen dugu, ez? Aurten itzen da. Claro. Ai, hori da, 10. hamargarrena, bai, abenduan. Bai, egia da. Eta hori, Da, izugarrizko polite, Orduan, neuretako oso berezixa izen zan. Eta nietako. Teknikoki, pertsonalki, Bai, eta gero eta horregatik ekarri dut hau. Ai, ze ondo. Osea, jarriko bai. dugu panela. Bai. Goiz jartzera. Ba, amai, fan jartzen, nahi dozun, bueno, emate dutzut hiru, Vale. bai. Jo, ba, Nik eusten bai. lasai. Hemen bertan. Osea, azkenean, Bai, holaxe da, bata bestean ondo ditu. Bai, ez, ez dakit. Danak batera joan ziren, eta inguan be, dana batera. Gogoratzen naz, gainera, teknikia oso zuk esan zinuen, jo, hau zaila da itzia, eta esan ntzun, ba hori! Hola lan dingo zu, ze badakit beste batekin ere. Bai, asko ikasi neban, hortxe. Oso ondo, buah, eskerrik asko Amaia. Zeuri, mila esker, plazer bat. Plazer bat, eskerrik asko. Eskerrik asko. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360.